Erromeria kontuak ere izan dira eta badira Durangon. Jon Escudero, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, frontoitik jauzi egin dugu nora eta Durangoko Landako unera. Euskal Herrian kultura pixka bat maite duenak behintzat, nork ez du ezagutzen toki hau. Eta aipatu duzue, Bizkaiko lehen erromeri eguna ospatu zen joan den larunbatean hemen Durangon, eta gonbidatu dugu, gure lankide eta antolakuntzako kidea, Jon GG, gure erredakzioan hala ezagutzen zaituzte. Jon Gomez Garai, arratsaldeon. Arratsaldeon, tokaio. Ia egunero bezala edo egunero bezala irrifarre batekin zaude. Horrek esan nahi du balorazio positiboa egiten dezuela joan den larunbateko egunaren inguruan. Ba, bai, duda gabe. Bizkaiko Erromeria egunaren lehenengo edizioa ospatu genuen larunbatean, hemen ingurumari honetan, Landako gunean, Ibaizabal parkean, beste aldeko etxaldean, Plateruenan, eta bereziki kalez kale, eta goizak eutsi zion, eguraldi ederrarekin eutsi ere gainera, aterri, bero, eguzkitsu, gero arratsaldean gauzatxoak okertu egin ziren, horrek ekarri zuen pixka bat moldatu behar izatea egitaraua, ikuskizun bi eta arratsaldeko puzgarria bertan bera utzi behar izatea, baina orokorrean balorazioa ona ez, oso ona. Oso ona, 10.000 lagunetik gora, 10.000 lagun asko da, Jon? Bai, egia da ere, sentsazio hori ez genuela momentu batean ere izan, gune asko, 5 gune gehi kalez kalekoa hartu zuelako Bizkaiko Erromeria egunak. Orduan oso sakabanatuta egon zan, egon ziren milaka lagun horrek. 10.000 lagun aurre ikusten dugu, ez dakigu milaren bat gora bera, baina buelta horretan, bai, asko da, baina datozen urteetan espero gehiago izatea, ez da? Eta 10.000 lagun horietatik zenbatek egin zuten dantza, zenbatek jo zuten trikitixa, zenbatek txaranga, denetariko ekitaldiak izan ziren, haur, heldu, zein gazte, denetarik, Jon. Bai, denetarik eta publiko adin eta gustu guztientzako, ez da? Dantzariak edo dantzazaleak izan, kantuzaleak izan, ala ez izan. Eta nik ez dakit baten bat etorri izanik, erromeria zalea ez denik, baina uste dut, dantzan edo kantuan egitea maite ez duen horrek ere, baina Bizkaiko Erromeria egunean egon zenak, uste dut ezin izan zuela ere saihestu, behintzat aldaka pixka bat mugitzea giroa eta poztasuna eta musika bazter guztietan egon zelako larunbatean hemen. Balorazioa oso positiboa da eta 48 ordu besterik ez dira igaro larunbatetik jada aurreratu dezakezu datorren urtean izango dela Bizkaiko Erromeriaren bigarren ekitaldia. Bai, horixe da gure asmoa, eh? Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik eta gure, musikarien kooperatiba bat, gabiltza horren antolakuntzan, eta bai Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik eta baita gure aldetik ere, ziur gaude bigarren edizio bat merezi duela gure lurraldeak. Aurreratuko dizuegu aurrerago, non izango den bigarren edizio hori, baina bi bazuek ere, bai esan dezakegu, bi bazueken, baietz, balorazio oso ona egin dugula bai, eta beraz, bigarren edizio bat ere egongo dela. Eta bukatzeko zer moduz dago erromeriaren eta euskal giro horren kutsua Bizkaian lurralde honetan? Ba, esango nuke beste lurralde batzuekin konparatuz gero, ez dakit, osasuntsuago dagoen edo ez, egia esan Gipuzkoak eta Nafarroak, badutela, trikitixarekiko bereziki, eta orokorrean, erromeriarekiko, zaletasun handia, eta esango nuke Bizkaian ere badagoela neurrian, agian formatu oso tradizionalek, badute lekua, erromeria tradizional eta aspaldiko, modu akustiko eta organiko horretan aritzen dian taldeak ere asko dira Bizkaian, baina ikaragarria da Bizkaian dauden bereziki gauetako, eta larunbatean ere hementxe Plateruena barnean izan genuen, formato elektronikoagoen, taldeak ikaragarri pila bat dagoz, Bizkaian, eta zentzu horretan, osasuntsu dago erromeria. Baina honekin Bizkaiko erromeria egunarekin nahi genuena zen, alegia erakutsi, ez dela bakarrik ordu txikitan formato elektronikoetan gertatzen den hori, ez dela hori bakarrik erromeria. Edo ez da bakarrik erromeria Ariztarrasun edo San Joseko trikiti jaialdian ikusi daiteken hori, ez da? Denak dira erromeria, 11 aurpegi daude, eta horiek guztiak batzen saiatu ginen Bizkaiko erromeria egunean lehenengo edizioan. Ba, eskertzen dizugu lan horretan jardun izana, Jon, eta zuzenekoa bukatzeko aurreskua dantzatzeko eskatu behar nizun, baina denboraz justu omen gabiltza eta libratu egingo zara ba, Horregatik, eh? enrollatu naiz, aurrezkoa saihesteko. Gero arte, bikote. Aio, aio, Jon eta Jon, hortxe, Bai, hoxe, Jon eta Jon, Gure. bi, eh? Haze bi, ongi izan. Maion. Ongi izan eta laster arte bioi ere. Eta.